Talaiatik irten gabe, hurrengo Euskaraldia 2025ko maiatzaren 15-tik 25-era izango da, eta antolatzaileek laugarren edizio honetako abestia aurkeztu dute jende aurrean. Bulego taldea aukeratu dute kanta sortzeko. Edizioz edizio, Euskaraldiak gordetzen duen galdera handienetarikoa da, eta Durangoko azokan aurkeztu dugu laugarren ediziokoa, hemen Tomekin nago, beraz argia da ez, bulego taldeari eskaini genion proposamena, eta baiezkoa eman ziguten, eta gaur aurkeztu dugu kantua. Guretzat ilusio handia izan zen ez, hasieran Garazita Oiatz etorri zirenean proposamenarekin, eta baiezko borobia eman genuen, eta gero heldu zen, abestia egiteko momentua, eta horria pixkat ardura piztu zitzaigun ez, iruditzen zaigu garrantzitsua dela Euskaraldiako ekimena, eta nahi genuen ondo egitea, gehien bat Euskara dagoen krisi linguistiko edo larrialdi linguistiko egoera honetan, gure aletxoa ondo jarri nahi genuelako, eta nahi genuelako Euskararen aldeko bultza horren parte izan, eta saiatu gara ahalik eta kantu eraginkorrena egiten zentzu horretan, egin dugu abestiat alaia, dantzagarria, eta gehien bat Euskaraz egiteko grina piztu nahi duena, ez? Eta ikusiko jendeak nola hartzen duen, baina momentuz lehenengo harrera oso positiboa izaten ari da eta oso gustora gaude.